behin ikusi dugunin, ia miasmak eta bat jugun, ia zein din, ia nondozten, eta ia eskua edo pasadugunin kentzeko eran, gelditzen zaizuguna, bai ezatzia, ia miasmikan edo badon. Hor ningo benukena da, berriro galdetu, zutikan no, miasma bilan abil, ez toia, hemen pentsatzen nahi naze, oroitu, bilotzin, laborren txakran, miasma bilan abil, ez do, bale? Ne baldin badut miasma konkreto bat izan baldin bada txakra konkreto batena, lehenengo txakra miasma dakat, ez, gainditu adole edo suposatuko dugu, eta hor ariketa bukatzeko, ingo genukena baz pare, ikusten badugu trabatzen zaigula, esku batin miura jarri, larbak eta kentzeko erabiltzen da, miasmantzako ere balio, probatu, trabatzen baldin bada egun alrebesa baldin bada, jarri esku batin miura, normalki ezkerreta, eta esku bilakin ingo genuke inberreko ariketa, mentalki baldin badare edo irudikatuta baldin badare. Eta larba, miasma bukatu ondoren miasma bilan abil, ez dakat miasmikan, bale, perfecto. Orduan, larbaik badakat, eta ez baldin badakat, aztu, bukatu ariketa, eta ingo genukena da infinito bat irudikatu. Bitan, irutan, urko zutik no, bitan intanekoa, bai, irutan itia obligazioa ez, bitan itianekoa, bale, pues perfecto. Eta hola bukatuko litzake miasman ariketa ikaragarri eraginkorra dena.